Mikel, Deustoko zubian zaudenean, zeintzuk dira burura etortzen zaizkizun oroitzapenak? Bueno, ba, oso sarritan pasatzen naiz hemendik. Ja, batzutan etortzen zaizkizu burura, ba, hemen bizi izandakoak. Ba, gure lanpostuak defendatzeko egin genituenak, ez da. Erresistentzia gogorra jarri genuen, ze ez genuen ikusten beste aukerarik gure lanpostuak defendatzeko. Orduan, bai, negoziatzeko mahaira joaten ginen, baina atzetik indarra behar zen. Eta, bueno, ba, hona etortzen ginen, irtetzen ginen ia egunero, eta zubian, ba, erre egiten genuen, zubia erre, horretarako, ba, gomak edo egurra olak eta ba, geneuzkan, sua eman, moztu bidea, hemendik gebizenei abisatu, kontuz ibili ez pasatu eta bar, eta, bueno, ba, beti agertzen zen noski, ba, polizia. Polizia nazionala agertzen zen, orduan marroiz jantzen ziren, eta ba, egunero, liskarra. Eurek, ba, euren armekin, pelotak gehien bat, poteak, ke poteak, eta gu ba, geurekin. Ba, erabiltzen genuen tiragomak edo elektrodoak botatzea, eta baita koktel molotov bat, erabiltzen genituen. Tiragomak izan ziren, guretzako defendateko, bueno, defendatzeko edo poliziari aurre egiteko, formetariko bat. Orduan guk horiek, egiten genituen batzutan enpresaren barruan hartzen genituen, metalezko xaflak eta barruan edo enpresaren barruan genuen, tresneria erabiliz formatzen genuen, bai. Hor, mesako torlojuak erabiliz, holan dolostatu egiten genuen, eta forma ematen genion, eta gero askotan erabiltzen genituen, odola analisietan erabiltzen ziren goma xaflak ere, zera, distantzia gehiago hartu ahal izateko, bolak edo harriak, botatzen poliziari. Zergatik erakutsi behar zenuten, kaleetan zuen indarra negoziatu ahal izateko? Beste modurik ez zegoen? Ez zegoen beste modurik, erabakia hartuta zegoen. Lehenengo zurrumurruak hasi ziren, ba, 82 inguruan, eta baina gero ja 84an argi esan ziguten, ba, Euskalduna itxi egingo zutela. Eta, bueno, hori gure lanpostuak kolokan jartzen ziren, ez bakarrik gure lanpostuak. Uste genuen Euskalduna oso, ba, emblematikoa zen Bilbon, oso enpresa importantea, bilbotarrentzat ere bai. Hor gauza asko egoen, ez? Kultura oso bat, azken batean. Eta hori, ikusten genuen, ba, gure lanpostua defendatzeko modu bakarra, gure indarra erakustea zela. Negoziazio mailan bakarrik eta gauzak esaten hau esan konponduko. Vale. Bueno, pues la radicalidad de las movilizaciones que estamos realizando en este momento se deben a la aprobación por parte de la Comisión Delegada del plan presentado por el INI. Como es sabido por la opinión pública, no ha tenido en cuenta ninguna de las sugerencias planteadas por el resto de los componentes de la mesa, Xunta Galega, Gobierno Vasco, LSTV ni UGT, es decir, la arrogancia de la Administración central está llegando a límites insospechados y es lógico que los trabajadores en esta situación tomemos posiciones cada día más radicales, porque lo que se está pregonando es el cierre del astillero y además llevar la reconversión a cabo por la vía de las rescisiones, cosa que a nosotros nos parece sumamente grave y vamos a seguir en esta dinámica. Todavía vamos a agudizar más todavía el problema, vamos a crear más problemas de orden público, a ver si una puñetera vez nos tienen en cuenta para algo. La policía, había días, ¿no? El capitán que mandaba a la policía era un hombre de Bilbao, del casco viejo, Etxeita Sarrionaindia. Y era un hombre, bastante peculiar, pero claro, él tenía órdenes de lo que tenía y repartían bien repartido, ¿no? Hombre, hablé con él 3 o 4 veces, tampoco es que estuviéramos todos los días hablando, ¿no? Pero sí, 3 o 4 veces sí hablamos. Entonces, hubo días duros, hubo enfrentamientos casi cuerpo a cuerpo muchas veces, muchas veces. Ellos pelotas, nosotros tiragomas, y ellos escopetas, nosotros cohetes, y en fin. El enfrentamiento era De muchas horas, de muchas horas. Y todos los días.